Pako Aristi jauna. Zer moduz, Pako? Oso ondo, zier. Denbora da literaturari lanik eskaini gabe zen dela. Politikaz eta independentziaz eta ontaz eta hartaz sentitu zaitugu, bai sarean, bai edabideetan. Baina literaturari denborarik eskaini ezin ala zer. Esan dezagun, nire idazle ibilbidean, iritsi zala momentu bat, non ulertzeko beharra sentitu nuen gure herrian zer ari zen gertatzen. Literatura bat idazten da, hizkuntza zehaz batean eta hizkuntza hori bizi da komunitatean, idazleak idazten du, bere irakurreko duen jende batentzat. Eta orduan Euskal Herriaren egoera traketsa iruditzen zitzaidan, euskara beti dago auzitan, beti dago arazoekin, eta gure lanak bere oztopoak ditu, jendartera iristeko. Orduan ulertu nahi nuen herri honetan zer gertatu den. Guretzat desabantaila asko daudelako eta hori oso arraro izaten da, norberaren herrian, norbere hizkuntzan idatzi da desabantaila zinguratuta egotea, arraroa da. Orduan, beharra sentitu nuen egia da, pixka bat fikzioa edo literatura, esparru zabala hori bazterrean utzi, eta beste bide bat egiteko. Eta bide hori izan da, gure egoera zergatik den horrelakoa ulertu nahi bat. Eta horrek eraman hau, saiakerara, historia irakurtzera, politika deitzen zaio, politika eta dena da berez, baina bide horretara, eta bide horren emaitzak izan dira, pixan ere liburu horiek. 10 urte badira libreta horiko poemak ura idatzi zenuenetik, eta hark oroitzen gaizki izpanago, bide beresi bat eukizuen liburu hark. Honek ere halako zerbait euki aldu? Ez dakit, oso liburu ezberdina dira. Liburura zenola oso bapatean egindakoa, uda batean idatzitakoa zen. Liburu populista bat dela esaten du niz, irakurtzerraza zen, oso narratiboa zen, eta bakit jende askok fotokopiatzen zituela poemaiek, horman jartzeko eta bar. Nik hainbeste nuen egin, baina diozun guzti hori sinatuko nuke. Bai. Eta liburu ark estilo izakoan, hau ezberdina da, liburu hau da, urte hauetan ja gogoetak eta esperientziak eta bizitzaren aurrean birkokatzeak eta gertatzen dira, denon bizitzan, eta nirean ere izan da. Eta hau ja, esango nuke, liburu sakonagoa edo izan litekela edo bintzat espiritu horrekin idatzitakoa da. Esango nuke, hau ez dela simplistantzako liburu bat. Zahartzen, Pako, zahartzen. Ez, eta batez ere, nolabait, bizitza gusten duen poso horretatik egina dago, eta irakurleak ere ezberdinak izango dira. Poso hori ez daukan irakurleak, liburu honetan ezingo du igeri egin. Ondoratu egingo da, edo liburua erori ingo zaio eskutatik. Nik hortan sintzerua nahi. Baina poso pixka daukanari, nik uste gauza batzuk, klabe batzuk eta eskaini diezaizkiokela. Ura, itsasoa eta bar, aipatzen dira liburu honetan. Urari ostutako poemak, zergatik titulu hori? Ni azken urte honetan Getariara joaten naiz asko, oinez ibitzera eta paseatzea eta eta batez ere itxasertzeko aire hori sentitzera, kresala eta bar. Beti izan naiz, beti. Asma eduki izan dut, txikitatik, baina gainditua dago, baina, entzun izan dut, asbarentzako eta ona dela, kresala eta itxasaize hori, eta bar. Eta horren, paseo horietan, eta nik baduzka jako kaleku batzuk non eserita egoten naizen, itxasoari begira, eta liburu hortako ideia asko, poema asko, hor, giro hortan sortutakoak dira. Eta horregatik, sentitzen nuen, zorba neukala Getariarekin, itxasoarekin, urarekin, eta nolabait, itxasoari begira, itxaso horri ostutako poema batzuek dira hauek, edo itxasoak berak eman dizkidanak. Bakizu, sufiek esaten dutela, guk ez dugula ezer sortzen, baizik eta sormena gure bitartez ematen dela. Gu kainabera hutsalak garela, eta sortzaileak ustu egin behar duela. Oteizake horako teoria zituen. Ustu egin behar du, eta gure gandik pasadadin sormena orduan, nik batzutan sentut izan dut itxasoak nire bitartez. Ez da maite mintzeko garaia. Besarkadarik gehiago ez, itsasoari begira. Ilargiak baturiko begiradarik ez, mesedez. Bihotza taupaka jartzen duen sexu lurrinez. Ez pagenuen maitatzen ikasi, ez da orain maitale misteriotsuetara jostatzeko unea.
ez da maitemintzeko aroa orain, bizitza gozatzekoa baizik. Eguzki xume baten menpe egunak igaro, etorkizunari begiratu mehatxuzko laino ilunik gabe, ardo bat edan denbora iraungitadin itxasegian. Ez da maitemintzeko unea honezkero. Utzi haserrei eta saminei kaioen kalakan egaldatzen. Leun eta harin doan ontzian baketuko da bihotza. Begirada xamurren aroa da, sahatxaren eta kresalaren arteko musuarena. Harrituta utzi naute pare bat poemak uste dut. Aipatzen baita sahatxa eta kresalaren arteko oreka. Sahatxa eta olioa eta ura dira, oie. Kresala eta zer ikusi behar du sahatxa kresalarekin? Hor, esan gut Dianan jo duzula, ze buruan ibili nuen, bueltaka baita ere liburua horrela deitzea, sahatxa eta kresala. Hor dagoen izpila horietatik zuk bi horiek gauatu izanak, horrek erakusten dit, nahiko poesia irakurle ona, zalela. Eta hori zer da, hori metafora da. Sahatxa da, jende asko ez daki, jendeak badaki, bai, sahatxa da sauze, bai, eta ze, arbola bada, bai. Sahatxa da, pixka bat, barrualdekoa garenok eta herri txikitan eta ibili garenok badakigu sahatxa dela, udaberrian loratzen den lehen arbola. Lehenengo loreak berak botatzen ditu. Orrun, mimosa eta gero. Bai, baina mimosa gutxi dago, eta orrun, esan daiteke sahatxa dela, gauzarik berriina, oraingoena, berritasuna dakarrena, eta kresala da mundua bezain zaharra. Kresala da, uraren gainean sortzen den. Orrun, hori metafora bat, zaharra eta berria uztartzekoa, eta badauka lako edo nik behintzat eman nahi nion, geho irakurleak harrapatzen duen edo beste gauza bada. Idazleak eman nahi izaten dizkiola, eta ukituak testuari, eta nik horrekin eman nahi nion deskribapen bat edo barniz bat gure egoerari. Eskual Herrian ere, oain bagaude egoera berezi batean, gauza zahar batzu desagertzen ari dira, berri batzuk sortzen ari dira, baina sortu behar duena oraindik ez da sortzen ahal, oraindik oztopa dauzka, desagertu behar duena ezin dugu desagertarazi, eta, horre metafora bat zen. Beste Pako ezagun batera aurkitu dugu, hemen maitatu nahi eta ezin da, maitasunetan katramilatu eta bai nik eman da zuk ezin hartu eta zuk niri eman nahi eta nik hartzen jakinez, eta betiko korapiloetan, Pako. Bai, zu ibiltzen zaren bezala, batzuetan. Eta denok, ez da? Korapiloetan denok ibiltzen gara, gertatzen dena batzuk agertu egiten dituzte korapiloiek eta besteak eskutatu. Eskutatzen duenak, ematen du ez dakoela korapiloei, baina berak dauzko egola hundienak, horran eskutatu, ez da. Hoi dena da, bizitzaren aurran, errepresioarekin bizi edo errepresiori gabe. Da, autorreprimitzen den jende asko dago, eta askotan orekatua ematen du jende horrek, gero astakere egontikinak jende horrek, egiten ditu. Eta nik gaztetatik hartu nuen aukera erreprimitu gabe bizitzekoa. Sanoagoa iruditzen zaidalako buruarentzat. Eta hor dagoen arazoa bat da maitasunaren inguruan. Maitasuna da oso gauza. Uste dugu gure bihotzetik sortzen den zerbait dela, baina da oso gauza soziala, oso egituratua dagoena. Maitasunaren inguruan iritzi jakin batzuk eginak daude, guk hori dena jasotzen dugu, ustez eta hori dela maitasuna, ezta. Eta hor hitzek gezurra esaten dute. Porrot egiten duen maitasun historia batek, barkatu. 3 urteren buruan, amaitzen den maitasun historia bat, esaten da, bai, porrot egin dute, eta pesame ematen diogu, ez? Eta zeinek esan zuen amodi hori bizitza osораkoa zela. Igualtzen amodi hori 3 urterako, eta be gauza egonenak eman ditu 3 urte horietan, eta hor moztutu hau da, ze hortik aurrera sufrimentoa besterik ez da etorriko. Oso relatibo da dena. Eta hor poetak deskubritzen duen gauza da, amodia oso negozio bihurtua dagoela, gure artean, eta amodia hitz egiten da, nik eman, hartu, nik eman ainazu ez diazu ematen, kompetentzia bat baliz bezala. Eta nun poeta deskubritzen du amodioa azken batean, eta hau oso gogo eta zarra da, hau Txinatik badator, eta Europan zehar ibili da 1000 urtetan. Amodioa azken batean jario bat dela, sortzen den indar bat, eta joan egiten dena, barreiatu egiten dena.
Bestetik bada poema bat, gaurko Pakoren egonarria erakusten duena nire iritzirako, eta kritikaren, ez mesprezu, baina bai baztertze hori, alegia ez dio kritikari oroar, ez bakarrik kritika literarioari, baizik nitaz diozuen horri ez dio kasurik egingo, ni neu naiz neutasunean, eta ez dut beste izan nahi. Bai, asko kostatzen da gizarte honetan, norbera, bera izatea, den ura izatea, ez? Ni uste etengabeko borroka badela, txikitak dira hasten dira mugatzen, zure gogoak, zure deseoak, zure ametsak, zure fantasiak, zure jarrerak, zure eginak, hasten dira mugatzen, eskolan, erlijioa mugatzen dizkizu, familian, bideratzen, ja, korse batean sartu zaitezen, orduan, borrokari zailenetakoa da, bakoitza den ura izatea. Edo inkluso asmatzea nor den bakoitza, ni nor naiz, ezta? Einsteinek esaten zuen, jende gehienaren iritziak ez dira beren gurasoen eta irakasleen iritzien bariante txiki batzuk baino. Gara errepikakorrak gara, ezta? Replikanteak gara askotan, persona bakarrak eta osoak eta gure originalean izan ordez. Eta nik poema hortan planteatzen duana da, kritikak ez txarra direla, baizik eta morroi bihurtu zaitzaketela. Baina kritika honak, bai, laudorioak morroi bihurtzen zaitu, laudorioarena, nahi duzu gero eta gehiago, droga baten moduan funtzionatzen du, eta kritika txarrak ikarati bihurtzen zaitu, beldurtu ditzen zaitu. Aurrengo kritika txarra noiz etorriko den bildurra ez bizitzara askotan. Eta laudorioen deseoan. Biek egiten zaituzte morroi. Orduan, ikasi behar dena da, bizkaetanik urteekin, ikasi dut, beste idazle askori ere entzun diot hau, eta ikusi diet, ezta, hau, nolabait askatzen. Baina laudorioetatik ere askatu. Gertatzen dena gure egoak beti nahi du laudatu izatea, beti guapona izatea, idazlerik onena izatea, beti nahi ditu sariak, Euskadi saria nahi du, kritika saria nahi du. Hori iristen ez bada. Zalantzan jartzen duzu, zure burua, zure sormena, eta hori da inoiz egin behar ez duen gauza bat, idazle batek. Zalantzan jarri bere burua. Pako Aristi, urari ostutako poemak. Orain eskertzen dizugu bisita eta hitz ederroiek ere bai. Zuei gonbidapena eskertzen dizuenik. Horixeri buruzko zati handiak ditu gaurko saioan. Badukazu zer esanik horixeri buruz? Bai, horixe, aspaldikoa da horixe, ez da? Hiltzen, egin zuen bere obra bat. Nik gogoan dut, anekdota bezala esan dezaket, nik nire lehen liburu atea nuenean, Capo Tempo di Tremolo, novela, Ereinek, arekin batera, beste 4 liburu atea zituen, bata Txagren biana izan zen, bestea Gandiagaren denbora galdu alde, eta laugarna izan zen horixeren Santa Cruz apaiza. Esan liteke, nire idazle gisako bataioa, horixeren liburu baten ondoan, etorri zela Capo eta Santa Cruz apaiza, alkarrekin aurkeztuak izan ziren egun hartan. Ederki markatua dago beraz. Oroitu, Pako Aristi, urari ostutako poemak, Susa etxean aurkituko duzue.